Kaixo, ni Aina naiz, ingurumendin nago ikasten, eta gaur ni izango naiz kamaran dagoena. Bueno, beste bat arte. Kaixo, ni Lara naiz, hemen nago kamaran, eta gaur lan asko daukegu gauza asko grabatzen. Espero dut ondo egotea. Kaixo, hemen gaude berriro, gaur egun oso berezia da, gaur ekintza asko ditugu, eta egongo dira txikientzako pailazoak, gero baita egongo da piano jole bat, eta baita Patxi Zubizarreta izeneko idazlea, eta handientzako bertsolari saio berezia. Espero asko gustatzea zuei ekintza. Beno, beste bat artea, agur. Kaixo, bueno, hemen ditugu Patxi Zubizarreta egindako liburuak, hau da bera, eta arratsaldean etorriko da, eta espero dut ondo pasatzea berarekin. Agur! Ya hasi da partidua, Has grabado el balón, ¿a que sí? Bye. ¿Estás grabando? O sea, que te calles. Pues que... No, es pasador, tío. ¿Qué te he dicho? Que ya, si me tiro me acuerdo si te ¡ay, hay partido! ¡Venga, gorria! Osa, asko saltzen ari dira. Nire ustez lan, saltzen dira. Eta bakizu esplikatzen zergatik? Hombre, iruditzen zaidalako bere idazkaritzura oso xamurra dela, oso ulergarria. Eta beti baita ere gai zabalak, gai asko ikutzen ditu, interkulturalidadea bat dira. Eta nik uste horregatik baita ere asko saltzen direla. Bale, eskerrik asko, mila. Zaldatik. Bueno, orain egingo diogu Milari elkarrizketa bat, Patxi Zubizarretaren liburuei buruz, eta hori egun. Nola bururatu zitzaizun Patxi Zubizarreta elkartzea? Bueno, idazleen elkartetik eskaintza bat jaso genuen kurso hasieran, ea idazle bat ekartzea gura genuen eskolara, eta gu baiezkoa eskaera egin genuen eta beraiz onartu ziren. Orduan, esan genuen idazle hau elkarri behar genuela, guk idazlea ekartzen dugulako bigarren ziklorako eta aproposa iruditu zitzaion bere obrak edo liburuak ikusita. Zaila izan zuen berarekin harremanetan jartzea? Oso erresa. Eta gainera, bueno, lehenbizik karta batez, eta bere mail bidez, eta telefonoz, beti egoten da gure eskola, esan daik. Politak dira Patxi Zubizarretaren liburua? Niretzako oso egokia dira adinunetako. Bigarren zikloako, eta baita ere esan behar dauko ez dula bakarrik idazten aurrentzako, baita ere gaztetxoentzako eta helduentzako, bai? Patxi Zubizarretaren liburua gustatzen da zaizkizu? Neri asko, baina neri personalki asko. Oso ondo ikartxu! Besterik! Hori, aska! Oso ondo! Beno, guztia jaso ditugu,
Edo besterik falta da besterik. Guztiak jaso ditugu. Orain bukatu ditugu paiazoak ikusten, eta orain beste gozat ikusiko dugu. Espero gustatzea. Agur! Bueno, hemen gaude papelan eta espero gustatzea. Luego lo borramos. Hola bihurtzen zaten, zuek ere bertso zale, arratsalde on lenta biziko murumen
esan Josuri haztun zaio, bai, hanek ze, gure guan trampa ingotela usteko zuen, hanek ze lau errima edo lau inditun, bai, eskolan, nahiko lan, modan, kaiolan. Oianak, kirola, inola, bertso eskola, ajola, alaznek, azterketa, txuleta, beteta, eta. Norbait gustora egoten, ote dai. Edo, Nova Yorken ere bai saltzen dira, hispanoak, gaztelania dunak, gero eta gehiago duen. Horren handik eta hemendik, baina bere gustoko lunak, ez dut ezitzera lako egizten. Eta baina, egizten, ez da, hortarako. Baina oso galdera importantea da, ze jendeak uste du idazleo bakarrik gaudela estratosferan, ez da? Historia pentsatzen eta idazleok ziren marapon behar dago, inspiratzera. Idazleok figurak erosi behar ditugu. Eta gaur egun, pozik handiena da? Eta gero zen baliduko edo bilatzen dituzu gaur arte? Baina, begira. Igandean joan nintzen Lizarrostia dela. Pentsatzen duen elur gutxi egon zela. Ezagutzen duzuen oso paraje politia da. Baina, ja iristera egin zela sekulako elurra topatu nuen. Baina igual metro erdia. Zorionez, ez dukan eskolain egin eta ez ezak. Makillak. Eta zorionez, zera, izoztuta zegoen eta orduan ez dinen sartzen. Bestela oso deseroso da eta baina guztirik egotea oso txarra da. Igaratzara egitzen nintzen, oso ondo. Eta refugioan, refugio txiki bat da, bi litera dauzka eta su txiki bat. Eta sua piztuta zegoen. Eta anfan duen hori harteko bat, eta jetxin nintzen neri bat. Nere txikitako, gaztetako inguruetatik, ez da? Eta gogoratu nintzen, han, egon ginela, aste santu batean, akampatuta. Lau lagun. Eta gordez zuen gainera bera kopia bat. Zugarria. Zugarria. Eta gero, bigarren ipuña idatzen duen, ez barreko hori institutuan. Hori zen nengoela, kurro zorion duen duen, gure ikasle batek, beraz gogoan dut hori. Eta unibertsitatean nengoen, sartu gardia, UTG Donostian, Euskal Filologian, eta sari bat irabazinen. Eta sari izan zen, Parisera, telebista dena, telebista irratia dena zen erderaz. Nire euskarazko liburu bakarra, nire hortzarokoa gorretzen duena, Txanaborritxu da. Eta gainera kontu egin, euskara batua gaur egungoa egin gabe zegoela ni jaio nintzenean, 74an. 78an ere bat izan H-erekin eta idatzi barzana. Hemen adibidez, eramaiozu idazten dute Y-arekin, eramaiozu. Edo R bikoitza tildearekin, gangarrarekin. Orduan hori idatzen duen, lehen da bizikletuina, arderaz, zuzenketak egiteko. Gai aterako da, Leister, atzo bertan egin dituen zuzenketa batzuk, froga dira. Gero marrazkiak erakutxiko dizkizu, baina guri liburua etortzen zaiko horrela. Marrazkiak eta testua egin dara banean, argitaletxetik mezularia etortzen zaiko, eta hau dira maketak, galeranak ere esaten zaino. Hemen azken aukera daukagu